nahi duzuen bideoa grabatu, baina ni utzi bakean. Erlatibozkoa, erreferentedun deklinatua. Haupa, dena ongi? Ba aurrera. Gaur, perpaus baten barruan norbaiti edo zerbaiti buruzko informazio gehigarria ematen ikasiko duzu. Esate baterako, lehen gure amak mezu bat bidali du taldera, baina zalantza bat daukat. Aitak irakurri du? Deitu egingo diot. Kaixo aita, irakurri duzu mezua? Ez, nire mezua ez, amak bidali duen mezua irakurri behar duzu. Bai, hori da. Gaur zuk egin behar dituzu erosketak. Konforme aita, lasai, egin behar dituzun erosketak idatziko dizkizut. Norbaiti edo zerbaiti buruz hitz egiten ari garenean informazio bat baino gehiago eman ahal dugu. Aitari mezu bat aipatu diot nik eta bi informazio eman dizkiot. Ikusi. Amak mezua bidali du. Mezua irakurri behar duzu. Eta honela esan diot nik esaldi bakar batean. Amak bidali duen mezua irakurri behar duzu. Mezu izenari buruzko informazioa eman diot, jakiteko zein den mezua. Amak bidali duen mezua. Eta gero esan diot zer egin behar duen mezu horrekin, alegia, irakurri. Ikusi orain erosketei buruz eman dizkiodan bi informazio hauek. Gaur, zuk egin behar dituzu erosketak. Erosketak idatziko dizkizut. Eta honela bildu ditut bi informazioak esaldi bakar batean. Gaur, zuk egin behar dituzun erosketak idatziko dizkizut. Ezezko esaldietan, ez partikula aditz nagusiaren eta aditz laguntzaiaren artean jartzen dugu. Oraindik bidali ez dizudan mezuan idatziko dizkizut erosketak. Aditz trinkoak erabiltzen ditugunean, aditzaren aurretik jarriko dugu ez partikula. Kontuz, telefono fidagarrietatik ez datorren mezurik ez duzu irakurri behar. Nola lotuko ditugu bi esaldi hauek? Zure ondoan emakume bat eseri da. Emakume hori nire lehengusuaren laguna da. Ba, honela, zure ondoan eseri den emakumea nire lehengusuaren laguna da. Eta bi hauek gozotegian pastak erosi ditut. Pastak kafe orduan jango ditugu. Honela, gozotegian erosi ditudan pastak kafe orduan jango ditugu. Izen bati buruzko informazio gehigarria emateko. Ezezko perpausak. Aio, segi bizkor!